EHU podcasta, Euskal Herriko Unibertsitatearen zientzia divulgazioko podcasta. Ongi etorri EHU podcastera. Euskal Herriko Unibertsitateko zientzia divulgaziorako audiogunera. Ane Zugaza teknikan, Javier Martínez erredakzioan, eta ni, Tani Arriaga nauzue, taldelan atsegin hau aurrera eramateko gogoz. Oraingo honetan, Jon Matxainekin hitz egiteko aukera izanen dugu. Kimikan doktorea, Donostia International Physics Centerreko ikertzailea, eta gure unibertsitateko kimika fakultateko dekanoa dugu. Kaixo, Jon Matxin, eta eskerrik asko gizarte eta komunikazio zientzien fakultatera hurbiltzeagatik. Kaixo, mila esker zuen gonbidapenagatik. Eskerrik asko. Bueno, aurten 2025 honetan EHUko kimika fakultateak 50 urte betetzen ari da, eta Shangaiko rankinak opari eder eta dizdiratsua egin dio. Izan ere, EHUko kimika fakultatea bere arloan munduko 150 onenen artean dago. Beraz, lotxari gabe, esan daiteke kimika arloan munduan topean gaudela. Jakina, maila horretako zientzilariak ditugulakoz. Matxain jauna, kasu. Jon Matxain, besteak beste, kimika teorikoak material jasangarriagoak diseinatzeko ematen duen aukeraz, bioteknologiaz eta zergatik ez, molekula magnetikoen propietatei buruz arituko zaigu. Eta orduan ja, hasiko naiz, sarrera honen ondoren. Nola hasi zen zure historia kimikarekin? Zerk erakarri zintuen zientzia honetatik, Jon? Komentatuko dizut, niretzako agian izan zela konturatu gabeko erakarpen bat, ez? Batxillergoko 3. mailan nengoenean, Barainengo institutuan, hori izan ginen irakasle talde oso jator bat, oso gazteak ziren, guk baino 10 urte gehiago izango zituzten, graduatu, lizentziatu berriak, eta gogo handiz irakasten ziguten, tokatzen zitzaiena eta kimika ematen zianak, bereziki, oso erakarri egiten zuen klaseak eta gaia, eta hor kontuatu nintzen hor, bazegola zerbait berezia, ez nekien zer esan, ez? Baina gero ja, tokatu zitzaidanean karrera erabakitzea, kontuatu nintzen ia aspaldi erabakitan neukala eta kimika egin nuen. Eta hor hasi zen nire murgilaldia, ez? Oso kuriosoa naiz, gauza asko gustatzen zaizkit ikastea, bere momentuan ere esaten ziaten, biologia oso ongi ematen zitzaidan, fisika, baina bai filosofia edo psikologia gustoko nituen, baina azkenean hori, erabakei hartuta zegoen, nire inkostienteak nire barruko intuizioak esaten zen nik kimikatik joan behar nintzela, eta ez naiz amutzen. Eta zergatik uste duzu, zerk ematen zizun kimikak? Beste biologiak edo fisikak ematen ez zizuna? Nik uste dut ematen zidala, pixka bat gero tokatu zaidanez, ni gero bai mugitu naiz fisika, biologia, azkenan dena gaur egun oso interdisciplinarra da, baina kimika nolabait ezagutza zentrala dauka atomoak eta atomoz osatuta daude biomolekulak, baina ere bai elektroiak eta protoiek fisikako munduak nolabait atomoak sortzen dituzte. Orduan nolabait hor kokatzen nintzen erdian oso miresten nuen edo ikasteko gogoan nituen ezagutzaren erdian. Eta nik uste hortik joan zen, ze gero interesa ez dut galdu beste esparruetan. Orduan, kimikak esan daiteke esparru askotan eragina duela, ezta? Eta logikoki horrengatik ere oso garrantzitsua da, ezta? Hori da. Halako zerbait izan litzateke. Bai. Eta gaur egun gure, esan nahi dut, kimika gure esparru guztietan dago, eta jokatu du paper oso garrantzitsua gure gizartean. Eta ze esparrutan, esate baterako, ez dakit osasunean, edo zertan? Kimikaren garrantzia ikusi dezakegu, duela urte batzuk atzera egiten badugu, eta bizitxarropenari begiratzen badiogu, duela 250 urte gutxi gora bera, bizitxaropena 30 urtetan zegoen.
eta azkeneko bit mende terditan, pues gaur egun gauden egoerara heldu gara, iaia 85 urte, gizon edo emakume garen inean, eta hori azken finean kimikari esker izan da, ez bakarrik kimikari esker noski, baina kimikak rol nagusia jo du hor, adibidez uraren potabilizazioan, gaur egun ezin dugu pentsatu ura potablea edo edangarri izan gabe datea ez, baina hori duela urte batzuk ezen ala, kimikak hor karpen handi izan zuen, elikadura osasuntsuan eta baita ere elikagaien produkzioan ongarriak dira gaur egungo ez bere garaian populazio azkundearen arrazoi nagusia. Eta gero ere bai osasunean, farmakoak eta horren garapenean. Orduan, 3 esparru horietan ikusi dezakegu kimikaren eragina, baina ez hori bakarrik. Gero ere duela urte asko jantziak egiteko behar genuena zen nolabaiteko lehengai biologikoak, edo naturak ematen zizkigunak artilea edo horrelako zeak ez, edo zeta adibidez. Gaur egun, arropa modu artifizialan egin dezakegu, tinteak ere bai artifizialak dira, horrek merketu du arropa, horregatik erosi dezakegu ez dakizen praka, bestela praka edo jantzi bakarra izango genuke. Eta horrek ere bai ekarri du noski norberaren, oen ez eteteatzen hitza, baina asko ze garbiagoa garela ez, nolabait, eta hor germen gutxiago daukagu, eta horrek nolabait, hor kimika atzean dago. Kimika daukagu edo non. Eta etorkizunari begira ere bai, pentsatzen dut, ez? Hain une ez daite komplikatu honetan, hor ere bai garrantzi handia izanen duela. Hori da, ez dugu ahaztu behar, evoluzionetan esan behar nun progreso, baina esango dut evoluzionetan gauza guztiak ez dira onak izan, noski, kutsadura izan dugu, gaur egun negutegi efektua daukagu, beste horrelako problema anitza ditugu, ez aldaketa klimatikoak, problema hauetan ere kimikak ez du izan behar arazo, baizik eta soluzioaren parte, ez? Eta hor gabiltza, nolabait guri ikerketen bidez, saiatu egiten gara, nolabait horrelako egoerak zuzentzen, ez? Hau da, kimikari esker, kasik esan daiteke ere bai, behar bada bizirik iraunen dugula, ez? Izan daitekela bizirik irauteko. Hori da, behintzat espezie bezala oso garrantzitsua da gure buruaz, ez beste, espezie bezala ez bukatzeko, ez akabatzeko. Eta guztiok ikasi barko genuke kimika pixka bat? Galdera egiten bai dazu, zer esango dizut, bai, baina gero realistak izan behar gara, nik uste dut, denok balen bakigu gizartean kimika oinarri minimo batzuk lagungarri izango du gero erabakiak hartzen diren garaian pixka bat erreflexionatutako iritzi bat izatea, ez? Ez badakigu kimikaz, entzuten dugun edo zer gauza sinistu dezakegu, eta gero erabakiak hartzeko garaian, bozkatzeko garaian, nolabaiteko, hori kriterio hori gabeko iritzak eman ditzakegu. Horretaz haratago ja esango nuke, norberaren arabera, ez? Mundu guztiak ezin dutenetarik jakin dena. Orduan, beste batzuk kimikaz gehiago dakigu, baina beste batzuek beste zerbaitetaz gehiago dakizue, eta hor, irakatsi ikasi prozesu horretan, hori denok ikasi dezakegu. Horren esan beharko nuke divulgazioa ere bai horretarako dagoela, ez? Honelako modu ontako espazioak horretarako daudela. Ibilbide oso, ez dakit, bitxia, ez da, enuke esan dezaket, ez dakit oso oparoa, oso dizdiratsua ere bai izan duzula, ez? Gradua hemen Euskal Herriko Unibertsitatean egin zenuen, baina gero Suediara joan zinen, eta hortik, gainera ez zinen soilik Suedian gelditu, hortik ere bai, haratago mugitu zinen. Kontatuko diguzu pixka bat nola izan zen, nola izan da? Bai, ibilbidea, ongi esan duzun bezala, Barainendik Donostera mugitu nintzen, lehenengo mugimendu txikia, esango dugu, eta lizentziatuan hor nengoenen Erasmus modon lehenengo irtenaldia egin duen Holandara. Han pasan nituen 2 urte,
Eta gero ja, bukatu nuenen, voltatu nintzen Donostiara tesi doktorala egitera. Eta tesi egiten ari nintzela, Jesus Ugalderekin, aukera izan nuen, egonaldi bat atzerrian egiteko Cambridgeen, hiru hilabetez Cambridgeen egon nintzen, bukatu nuen tesia gero, eta ja, Suediara joan nintzen, 2 urtez postdoka egitera, gero Portugalen egon naiz ere bai, eta ja, bukaeran, ja, lortu nuen Ramon y Cajal moduko kontratua, 5 urtez, EHUn ja, berriz asentatzeko, egonkortzeko, eta hortik aurrera, ja, bibilbidea hemen egin dut. Baina, bueno, ala da ikertzailearen mundua gutxi gora bera, batez ere gure esparrutan, eta taldeen arabera, Jesusi beti gustatzen zaio, gustatzen zitzaion esate bega, atera eta ikusi mundua, eta gero, bueltatu noski ikasitakoa hemen Euskal Herrian bueltatzera, ez? Ez dugu ahaztu behar, azkenean, horrelako irtenaldietan, bekak, laguntzak, diru laguntzak, denak, azkenean guztion zergekin ordaintzen direla, orduan gu kanporaino baten garenean, gero ikasitako hori bueltatzea, ez? Ez dugu ahaztu behar gure erroak non dauden, ez? Nik aitortuko dizut, tesia UNR-ko Center for Basque Studiesen egin nuela, idatzi eta han kursuak hartu nitula, University of Nevada Renon, alegia, eta hemendik Euskal Herriko Unibertsitatetik, aprobetxatuko dut, Nevadako eta munduko euskal diasporari agurbero bat bidaltzeko eta bereziki euskal ikerlari bidaiariei ere besarka da estua bidaltzeko. Ezta? Bueno, jarrai dezagun pixkatxo bat, 3. galdera, hauxe dugu, Donostia International Physics Centerekin lankidetzan aritu zara, eta azalduko diguzu pixka bat zer den Donostia International Physics Center, eta zer garrantzi duen ere bai bide batez, zientzian ematen den elkarlan hori. Donostia International Physics Center bada kimika fakultatetik sortutako zentro bat, batez ere Pedro Miguel Etxenik eta beste irakasle batzuen bultzadaz, eta nolabait ikerketa bultzatzeko zentro bat da, puntako ikerketa zentroa, batez ere hasiera batean fisikako esparroa, baina gaur egun fisika, kimika, biologia ere hartzen du bere baitan, lehen gehiena zen nolabait teorikoa, ordenadori bidez eta formula matematikoen bidez egiten zen ikerketa, gaur egun ja laborategiak ere baditu, eta hor filosofia beti izan da nolabaiteko elkarlana ez bakarrik ikertzaileen artean, baizik eta inguruko instituzioen artean, herri eta Euskal Herriko instituzioen artean ere bai. Eta hor Pedro Miguel Etxenik badauka esaldi oso poetikoa eta oso polita, baina bai oso erreala dena, eta da zientzia dela gizakion edo gizartean daukagun arte espresio kolektibo garrantzitsuena. Kolektiboa da, artea da, artistikoa, kreatiboa, eta guztion artean egiten dugun zerbait, ez? Hor daukagu elkarlanaren garrantzia, bakarrik hitz horietan ongi definitzen da. Eta gure ikerketa gauzatzeko garaian kolaborazioa, elkarlana ezinbestekoa da. Izan ere, talde bakoitzak ezin du gauza guztiak egin, ezin gara honenak izan guztian, orduan, hobeagoa den norbaiten gana hurbiltzen garenean, edo guk ez dakigun zerbait dakien norbaiten gana hurbiltzen garenean ikasi egiten dugu. Eta horretan guk ikasi, eta ere bai, zerbait izango dugu emateko ere bai, ez? Orduan, nik uste dut elkarlanean denok irabazten dugula, eta normalean bakarrik baino urrunago heldu gaitezkela. Hori bai, elkarlanean normalean gehiago kostatzen zaigu. Ez, beste batekin adostu behar dugu. Ez goaz horren azkar, baino urrutiago bai. Eta hori edatu dezakegu esparru guztietara. Ze polita, ederra, ez? Ja oso ongi dago gogora ekartzea, ez da? Bai. Batzutan egia da mingarria dela, taldean lan egitea, baina egia da baita ere, lortzen duzuna askoz ez dakit potenteagoa dela. Potenteagoa da, hori da. Gauza gehiago kubritzen ditu, sortzen dena ere sendoagoa da, eta gero askotan gure ikerketa munduan
emaitzak eskatzen zaizkigu oso azkar, artikulua publikatu edo kongresu honetarako emaitza hauek izan, eta horrek eramaten gaitu batzutan nolabait perspektiba galtzera, baina bide horretatik ateratzen garenean, hausnarketa egiten dugunean hor oso garbi ikusten da elkarlanaren onura. Zure espezialidadea kimika teorikoa da, ezta? Zer da kimika teorikoa eta zertarako balio du? Galdera oso ona, eta kimika teorikoa izenak esaten du. Ez, guk kimika estudiatzen dugu, eta teorikoa, horrek esan nahi du, nolabaiteko esperimentuak ez ditugula egiten. Bueno, ez da guztiz egia, kontua da guk esperimentuak ordenadore bidez egiten ditugula, simulazioak egiten ditugu, prozesu kimikoen simulazioak. Orduan, nolabait gure herramientak oinarritu egiten dira teorian, horregatik teorikoa hitza, eta teoriak dira, azkenean teoria fisikoak pizka bat errealitateak deskribatzen dutenak, da mekanika kuantikoa eta Newtonen legeak. Horren horietan oinarrituta, metodoak garatzen ditugu, formulen bidez, formula horiek programatu egiten ditugu, eta superordenadoretan nolabait ebazten ditugu formula horiek. Horiek ematen digute bi gauza nagusiki. Alde batetik, kimikari esperimental batek bere laborategian lortutako emaitzen azalpena, alde batetik, hori garrantzitsua da, nolabait sendotasun gehiago ematen diolako hor ikasitakoari, baina bestalde ematen digu esperimentuak ez daukan gauza bat, eta da esperimentuak aurresateko baliabide bat, eta oso garrantzitsua da. Adibidez, farmakoen garapenean, erreakzio kimiko asko ematen dira farmako bat diseinatu ahal izateko. Eta orduan bidean pila bat deusestatu egiten dira. Simulazio teorikoen bidez, aurre esan dezakegu, behintzat, imaginatu, 1000 kandidatuetatik, 1000 molekula kandidatuetatik, agian bederatzereun aztertu ditzakegu, eta horiekin esperimentuak ez egin. Horrek ekartzen duna da, diru aurrezpena, baina gero kutsadura aurrezpena, askotan reakzio kimiko hauek egiteko medioak, agian kutsako horrak dira. Horren hau da adibide bat, baina horrelako asko daukagu. Bueno, amaika galdera buruatzen zaizkit, baina saiatuko naiz pixka bat gidoira lotzen, ze bestela hemen egon gaitezke luze hizketan. Ze material edo proiektu motatan ari zarete lanean orain, eta dekanotzak denbora uzten dizu gauzabiak egiteko edo? Vale, gure, kimika teorikoan, bi galderak erantzuteko sarrera gisa esango nizuke oso talde handia garela, 20 doktore gaude, eta gero, hainbat jende, predokak, eta 20 doktore nahiko iraunkor. Gero beste batzuk postdokak direnak, eta gero tesi egiten nahi direnak. Gutxi gora bera, 50 edo kide. Horrek baimentzen digu, esparru asko jotzen, ukitzen, eta bestalde ni deskargatzen dekanotzan nagoen bitartean. Ze hor kolaborazio asko daukagu, eta orduan nik ez nago horren murgilduta ikerketan, baino kideak ditut nolabaiteko nire lan hori egiten dutenak, eta orduan nik mantentzen naiz ikerketan, baina ez agian ardura berdinekin. Horrek ematen dit aukera, ardurak igual beste batzuk gehiago hartu, baina ez deskolgatu ikerketatik. Ez daukat bazteruta, eta ematen dit pizka denbora lan egiteko. Hori esan da, zertan gauden lanean, gai asko jorratze ditugu, gure fakultatea talde experimental asko ditu polimerotan, orduan polimeroen simulazioak egiten ditugu, polimeroen propietateak, polimeroak nola sintetizatu izan ditzaketen onurak edo kalteak, propietateak nola aldatu ditzakegun ere bai egiten dugu, biozientzia bioteknologiako hainbat proiektu ere bai egiten ditugu, adibidez katalisirako onuragarriak izan daitezken edo prozesuak, biomolekulak sortzeko, edo biomolekulak beraiek katalizatutako prozesuak, molekula magnetikoekin ere ibiltzen gara, eta nolabait, pizka laburbilduz 3 ardatzetan egiten dugu gure simulazioak teknologia kuantikoen garapenean,
Alde batetik, material aurreratuak eta polimeroak bestetik, eta biozientzia bioteknologia bestetik. Eta gisa, badugu Euskal Herriko Unibertsitatean badugu alako superkomputadore horietako bat? Bai, Badugu. badugu bat, hemen Leioako kampusean dago, eta Euskal Herriko bigarren handiena da. Gaur egun handiena Donostia International Physics Centeren dago, eta bigarren handiena Euskal Herriko Unibertsitatean. Eta erabiltzen ditugu bi superordenadoreak. Bai, oso zentzu horretan infrastruktura hauen aldetik ongi gaude. Ze ongi. Bai. Bueno, pixkatxo bat gehiago sakonduko dut galdera hontan, eta eskatuko dizut material polimerikoen adibide bat. Vale, bueno, asko ditugu inguratuta gaude, hemen urbotila bat daukagu plastikozkoa, hori da polimero bat, arropak, polistirenoak edo, poliesterrak, horiek dira polimeroak, estropajoetan daukagu poliuretanoa, leihoetako PVC-a, horiek guztiak polimeroak dira. Orduan, inguruan asko ditugu. Beste galderatxo bat, pixka sakontzeko ere bai, aplikazio bioteknologikoa duten katalizatzaile eta katalisi prozesuen beste adibidetxo bat. Hori aipatu duzut, nik apuntatu dut ziztu bizian. Bai. Adibidez, guk gorputzean badaukagu, lehenengo gauza, katalisia zer da nolabait erreakzio kimiko bat azkartzea. Horren molekula batzuk egiten dute reakzio kimikoak azkartu, horiek dira katalizatzaileak. Horren gure gorputzan gertatzen diren milioika reakzio kimikoak azkartzeko guk badaukagu molekula mota batzuk eta horiek dira entzimak, proteinak dira. Vale? Orduan, guk hemen egin dezakeguna da alde batetik proteina horiek edo entzima horiek modifikatu, beste funtzio bat izateko, eta gorputzean mantentzeko edo atera ditzakegu gorputzetik eta erabili industrian. Hor daukagu nolabait entzimen funtzio industriala edo bioteknologikoa. Horietako bat da hidrogeno produkzioa. Gaur egun energia berriztagarrien beharra daukagu, hidrogenoa berez ez da energia iturri bat, baina bada esaten zaio vektore bat edo oxigenoarekin erreakzionatuta energia eman dezake. Orduan, prozesu horretan, hidrogenoa produzitzen badugu, gero erregai bezala erabildezakegu energia lortzeko. Orduan, hor daukagu nolabaiteko adibide bat entzima hauei deitzen zaie hidrogenasak. Eta hauek egite dute hidrogenoa produzitu eta gero hidrogen hori oksidatu laguntzen dute. Prozesu hori industrian egiten badugu, erreaktore kimikoetan, hor daukagu adibide garbi bat prozesu honena. Zera galdera bakoitza badu mundu bat da. Hala da. Ikaragarri interesgarria dela. Urrengoa, eta molekula magnetikoen propietateen azalpen txiki bat. Molekulak, handiak eta txikiak ditugu, ez? Hemen ari gara molekula txikiei buruz, ez dira zertan egoat 2 edo 3 atomoz osatutak, baina 20, 30, 40 atomoz osatutako molekulak. Eta orduan, hauek iman txiki batzuk bezalakoak izan daitezke. Orduan, propietate hauekin baldintza jakin batzuetan, ze hau ez da erresa, propietate hori mantendu egiten da oso ingurunetik isolatuta daudenean, iman batzuk bezalakoak dira, eta hauek erabil daitezke superkomputazio kuantikoan, adibidez, kubitak bezala informazioa gordetzeko, edo farmako pertsonalizatuak egiteko, oraindik asko gelditzen zaigu ikertzeko, baina nolabait ikusi ditzakegu molekula hauek iman batzuk bezala eta propietate horiek ez datozkien nukleotik, adibidez, burdina eta ere bai imanak dira, eta horiek azkenean daukatenak dira nolabaiteko elektroien propietate batzuk. Molekuletan propietateak desberdinak dira, normalean ez dira magnetikoak, baina oso gutxi batzuk lortu ditzakegu magnetikoak izatea, eta orduan horiek, esandakoa, aplikazio desberdinak izan dezakete epe luzera, edo hortainera. Jarraituko dugu. Zera, 11 artikulu idatzi dituzu, ikerketa talde ezberdinekin batera. Guk 2 aukeratu ditugu, lehendabizikoa 2024an argitaratu zenutelakoz,
Eta bigarrena, begiratu dugu Google Scholarren eta pilo bat aipamen ditu 318. Eta ez da erresa alakorik, ez da bat ere erresa alakorik lortzea. Lehendabizikoa da Gold Promoted Biocompatible Selenium Arylation of Small Molecules, Peptides and Proteins. Eta euskaraz geldituko litzateke alako zerbait. Molekula txiki, peptido eta proteinen biokompatiblea den selenio arilazioa urreak lagunduta. Zer da hori? Bueno, hau da, adibide garbi bat, lehen aipatzen genuen kimikari esperimentalak eta teorikok egin dezakegun elkarlana. Erantzuten dizut, kuitzen ditugu lehenago aipatutako gai asko, elkarlanean egindako lan bat da. Gaia berez bada, selenioa sartu alizatea molekula biologikoki relevantzia duen molekula batean. Gure gorputzan baukagu beste elementu batzuk, sufrearen adibidea daukagu hor, eta selenioa da antzeko propietate kimikoak dituen zerbait, baina ematen diona beste propietate batzuk gure molekula hauei. Eta horren prozesu honetan badaukagu beste katalizatzaile bat erreakzioa laguntzen duena, eta hori da urrea. Horregatik esaten dugu urreak lagundutako prozesua dela, hori da katalizatzailea, eta egiten duguna da molekula txiki eta proteinetan, peptidoak eta proteinak azkenean dira peptidoak dira proteina txikiak, eta proteinak izango lirateke peptido asko duten, edo aminoazido asko duten molekulak, hor sartu egiten dugu selenio elementu hau, modu jakin honetan, ez? Eta horrek nolabait bermatzen diegu sortu ditzakegula molekulak beste erabilpen bioteknologiko bat izango dutenak. Orduan hori elkarlanean egin genuen, esperimentalki egin zituzten hainbat katalizatzaile probatu, eta guk erreakzio bideak kalkulatu genituen, nolabait prozesu hori ulertu, eta gero hobetze aldera jakita zergatik lortzen ziren emaitza horiek, ez nola hobetu ere bai aurkitu genuen. Bai. Eta bigarrena, supramolecular enhanced charge transfer within entangled polyamide chains as the origin of the universal blue fluorescence of polymer carbon dots. Lortu dut, gelditu naiz, baina uste dut lortu dala. Eta euskaraz itzuli dugu supramolekularki hobetutako karga transferentziak elkarri lotutako poliamida kateen barruan polimerozko karbono puntuen fluoreszentzia universalaren jatorri gisa. Honek izan ditu 318 behintzat aipamen Google Scholarren. Azalduko diguzu pixkatxo bat nun dago fluorescente hori, zertaz ari gara? Hori da, hemen gauza asko daude azaltzeko. Lehen aipatu dizuet, ez, guk biozientzian ikertzen dugula, aurreko artikulua igual esparru horretan zen, hau daukagu ja materialetan. Eta hori fluoreszentzia bada materialek izan dezaketen propietate bat, eta da besterik gabe ez dela gutxi, ultramorean argia harrapatzen dutela, eta gero emititu egiten dutela guk begiekin harrapatzen dugun argi mota batekin, ez, ikuskorra. Eta horregatik fluoreszentzia bada prozesu lumineszente bat, guk ikusten dugu molekula hori argia emititzen. Orduan molekula gutxik daukate horrelako propietatea, eta hauek sensoretan eta beste aplikazio aurreratuetan izan dezakete bere funtzioa. Orduan hemen daukaguna dira polimero batzuk. Poliamidak, polimero mota jakin batzuk dira. Hemen daukaguna da poliamida batzuk oso lotuak. Bikate edo hirukate oso lotuak, eta horiek osatzen dute tamaina txikiko, oso txikiko partikulak. Eta horiek dira zuzen ere karbono puntuak. Molekula edo egitura oso txikiak borobil antzekuak. Horiek eraikitzen direnen laborategian, hauek Zaragozan egin zituzten, elkarlanean egindako lan bada, eta orduan hor garatu egin zituzten, eta ikusi egin zuten fluoreszentzia propietate hau zutela, baina ez egiten zergatik. Horiek guk simulatu egin genituen molekula horiek, eta azaldu genuen nondik zetorren gaitasun hori edo propietate hori.
honek zertarako balio du, bueno, ez bakarrik azaltzeko, baizik eta gero horrelako propietateak dituzten beste karbono puntuak garatu nahi badira, mantendu egin behar dira ezaugarri hau ematen duten zateak, ez orduan guk poliamidetan ja badakigu zerk ematen dien berezitasun hau fluoreszentzia emateko. Bai. Ja gaur egun zertan aplikatzen diren ez dakit, baina bai esango dizut zita, horren beste zita izateak bada gaia pilpilean dagoelako, ez? Eta orduan hor daukazu zergatik zitatzen den horren bestearen adibidea. Bai, harrigarria da, hori zenbat arlotan erabiltzen alden, zuek aurrera eramaten duzuen lana. Bai, beste esparru bat oso polita nire gustatzen zait asko fluoreszentziara erabiltzen dena da prozesu biologikoetan garunaren funtzionamendua ulertzeko. Eta hor, hori ez dakit nola egiten nik beti, intzuten dudanean nola egiten gelditzen naiz mirestuta, eta baina azkenean txertatu egiten dira molekula batzuk garuneko zeluletan, hauek fluoreszenteak dira. Zati fluoreszenteak orduan ikusi egiten da nun pegatzen diren eta nun diren aktibo. Eta modu horretan jarraitu daiteke garunaren aktibitatea. Orduan, isilduko naiz. Baina gauza hori da. Bai, zoragarria da. Hori da, dena lotuta dago. Eta orduan, bueltatuko naiz, elkarlanean ez baduzu ezagutzen ondokak zer egiten duen, ezinezkoa dira zubi hauek eraikitzea, ez? Gogora etorri zait orain, aipatu duzunean burmuinarena, eta nola duela gutxi jeitsi ziren, uste dut Argentinan egin zutela, jeitsi zirela ikaragarri sakon itsasoan. Eta orduan, argi batekin ikusi ahal izan zituztela, inoiz ikusi gabeko animaliak. Eta imaginatzen ari nintzen, gauza bera, ez, fluoreszentzia horrekin, burmuinan, ez, txikia tandia, eta ikaragarria da. Ikaragarria, bai. Zoragarria. Bueno, aurten kimika fakultateak, hori aipatu dugu hasieran, aurkezpenean, kimika fakultateak 50 urte betetzen ari da. Nola ikusten duzu fakultatearen bilakaera eta baita ere ze erronka ditu, ezta? Ze ematen du oso erronkarekin lotuta, oso errotua dagoela, pues sare kimikarekin lotuta, industriarekin lotuta, osasunarekin lotuta dagoen sortzen ari zareten sare batean. Bai, oso ongi aipatu duzu, hori gure erronketako bat hori da, sare hoiek bat baino gehiago izango lirateke, baina azkenan sare handi bat bezala ikusi genezake, sendotu eta guk parte izan modu aktiboan, ez? Orain, bilakaera honetan, ez? Galdetu diazu bilakaera gizarte asko aldatu da, fakultatea sortu zenetik, fakultatea da Donostian sortu zen lehenengo zentro zientzia esperimentaletan oinarrituta. Esango genuke, baina unibertsitarioan bakarra dela oraindik. Eta hor, inguruan sortu dira beste hainbat zentro, fakultatetik sortuak 4 ditugu, baina gero beste batzuk ez ditugu guztiak aipatuko, eta horiek ematen digu nolabaiteko sortutako enpresa berriekin, instituzioek egite duten lanarekin, EHUk egiten duen lan itzelarekin, beste fakultateak ditugu hori ingenieritza eskola, informatika. Hor, badaukagu nolabaiteko sare hau estutzeko bidea. Horretarako gure lanak barrurari begira behar dugu ere bai, nolabaiteko instalazioak edo instalazioen hobekuntza edo mantenua, ez? Beti ekipoak, ikerketa aurrera doa, erabiltzen den tresneria ere bai, orduan lortu behar dugu dirua, ekipoak hobetzeko, eta hor daukagu, adibidez gure fakultatean, 2 ERC proiektu emana daukate, European RC nola da, Starting Grant, 2 ikertzaiek gutxo irabazi dute 4 milioi euro. Eta gero aparte, beste hainbat proiektutan lortzen dugun dirua infrastruktura hobetzeko. EHUren laguntzare behar dugu, gauza batzuk gure kabuz ezin ditugulako egin, eta hor, elkarlanean espero dugu lortuko dugula gure eraikina pizkat hobetzea, eta hori da beste erronketako bat. Eta gero nolabait gure formakuntza eguneratzea. Gradua, kimikan gradua, ongi dago, pozik gaude, orain berritzen ari gara gradua zientzia eta teknologia fakultateko kimikako sekzioarekin.
Eta hor, nolabaiteko ezaugarri berri batzuk eman behar diogu, ez? Adibidez, grado duala, enpresekin lotura sendotzeko, ikusi behar dugu, gradu bikoitzen bat ere interesgarri izan daiteken, baina batez ere gero formakuntza jarraiari begira, mikrokredentzialen bat, prestatu dezakegun, enpresei begira, ez? Formakuntza jarraia, enpresek behar dituzten ezagutza batzuk, guk eskaini ditzakegu eta horrek, nolabait, lotu egiten du gure ikasleak eta enpresa mundua eta ikerketa mundua. Ez? Eta hor gu zubi gara. Horiek dira nolabaiteko gure erronka potenteenak. Ze ongi, eredu zarete, ezta? Zentzu batean ikuste unibertsitateen artean eta baita ere gurean ere eredu zarete eta bidea erakusten ari zarete, pixka bat. Saiatzen gara gurea egiten, baina bai ingurukoak begira, Osea, azkenean inork ez du ia ezer inventatzen, baina bai ongi egina dagoena beste lekuetan guk ere onera ekarri behar dugu, eta hemen daukagu elkarlana, beharrak hor daude, enpresen beharrak, ikasleen beharrak, orduan horiek ikusi, entzun, jendeari entzun, eta orduan gero, proposamenak gero egin, ez? Beharrak ikusi eta gero. Bukatzen joateko, eta pixka lotuta baita ere oraintxe aipatu duzunarekin, dekano zaren aldetik zer trebetasun berri behar dituzte etorkizuneko kimikariek? Zer bilatzen duzue edo zer azpimarratu nahi duzue? Pentsakor nagoz, alde batetik noski mantendu behar dugu kimikari on batek nolabait urteetan zehar eduki behar izan duen, eta hori da ezagutza, ez? Materiaren ezagutza, hori ezinbestekoa da. Eta hori ez da erresa, ez? Gero eta ordu gutxiago ditugu, lizentziatura 5 urtetik 4 pasaginen graduan, eta hor, erronka badaukagu horretan, ez? Baina gero, garai berri hauetan, ikasleak gero eta gehiago gauza desberdinetaz jakin behar dute. Nik estudiatzen nuenean PowerPoint bat prestatzea ez zigun inor, ez zen garrantzitsua. Gaur egun ikasleak ez du bakarri jakin behar kimikaz, baizik eta gero komunikatzea ere bai. Hori bat, bigarrena multidisciplinartasuna, ez du bakarrik kimikaz jakin behar gaur egun, inteligentzia artifiziala, programazioa, horiek hor ditugu, eta hori ez da kimika, hori beste ezagutza transversal batzuk dira, ez? Orduan, ikasleak behar duena da, gauza guzti hauek ikasi ahal izateko, eta gainera, kimika ikasteko behar du malgutasun bat. Osa, adaptazioa. Ez, ikasleak, ez doaz sota kabaio horrei estudiatzera, malguak izan behar dira, inteligentzia artifiziala aipatu dut, baina hori duela 10 urte, existitzen zen, baina ez gaur egun bezala. Gauza berria da, hemendik 10 urtera zer izango ote ez dugun. Orduan, hor denak prest egon behar gara, ez bakarrik ikasleak, baina irakasleok ere bai, malgutasun horrekin nolabait adaptatzeko, ez? Eta hori izango nuke dela erronkarik handiena, ikasleek izan barrotuen erronkarik handiena, adaptazio hori, gaitasun hori. Nik uste badatozela jaiotzen diren momentutik, gazte hauek datozela moldatzeko prest, ez da? Gauzak badoaz horren azkar, guk ere klasean ikusten dugunaren gatik, ez dakit azkenean erakusten duzun programa azkenengo ez da horren garrantzitsua, ez? Azkenean prozesua da edo ikasteko ahalmena eta ikastean nola ikasi, ez? Eta orain bukatzeko, amaitzeko, hemen lehioan esaten duten moduan, mezutxo bat, agian kimika ikastean edo zientzian aritzean pentsatzen ari direnentzat. Malgutasuna eta, ez dakit. Eta gero, voltatuko naiz elkarrizketaren hasierara, ez? Nik nola murgildu nintzen mundu hontan, eta izan zen pixka nire intuizioa eta nire ikasteko gogoa, eta nire bihotza, esango dut, nire bihotza jarraituz, ez? Beraiek ere bai, kimika ikasi nahi badute, izan dadila, nolabaiteko beraiei asebetetzen dien bide bat. Eta hori esango nuke dela garrantzitsuena, gustoko izatea, benetan bizitza osoan kimikan ibili behar badira,
pozik ibiltzea, eta hori ezinbestekoa da, benetan bihotzari jarraitzea. Gero besteak izango dira, zenolako irtenbideak dituen, zenolako soldata izango den, bueno, ez da oso besteak bezala, baina horatzean egon behar den benetako arrazoia da, nik esango nuke pasio puntu bat ere badagola, ez? Nik hori esango nieke pasioz kimika ikastea. Osongi. Bikain, Jo Matxin, eskerrik asko EHU podcastean parte hartzeagatik, guretzat luxuzkoa izan da eta espero dugu entzuleek guk bezain beste gozatu izana. Agur esan aurretik, eskerrak eman nahi dizkiegu, Euskal Herriko Unibertsitateko ikerketaren gizarte edapenerako zuzendaritzari, bitartez ikerketa taldeari, hemen apuntatua dut Ana Irene del Valleri, gure dekanoa, aurrekoan ez nion esan, baina baita ere bere aldetik pilo bai jarri du honek aurrera jarrai dezan. Eta, bueno, gogoan izan, EHU podcast hau, EHU Campus Newsletterrean, Spotifyen, Apple Podcasten, YouTubeen eta Amazonen ere entzun dezakezuela. Eta eskerrik asko entzuteagatik eta laster arte. Aio, agur. Agur. EHU podcasta entzun duzu. Euskal Herriko Unibertsitatearen zientzia divulgazioko podcasta. EHU podcasta, entzun eta zabaltzazu.